Kaixo, Eneko. Kaixo, Zemur. ondo, bai. Zeluzioa zuen egotea, benetan. Bai, azkenen kostata, baina lortu dugu elkartzea, Bi urte egon behar. Bai, junta behar ginenetik hasieran, eta gero ja pandemian asunto guztia ere etorri da, eta... Nungoa zera. Ni Zumarrakoa naiz. Zumarrako. Bai. Sebastiana ziren, pero no la quería cagar. Bai, Zumarrako. Bai. Dantzaria. Eta, ze polita dantzaria nolatan eman zizun mundu honetara azteko gogoa. Ba, egia esan txiki-txikian nintzela, amak apuntatu ninduen Zumarragako dantza talden, 6 urten euskala edo, beti gustatu izan zai dantza egitea, familia ere oso dantzaria daukat, batez ere aman aldetik, eta horra nintzen, eta pixkat hortik jarraitu baina beti pixkat afizio bezala, edo Eta jauzan adin bat, Bergarako musika eskolan dantza ematen hasi nintzana, eta hor ja erabaki nun, pixka gehiago zentratzea dantza mundun edo, bai. Ikasle edo irakasle bezala. Azkenen dantza mundun beti zea ikasle ez, beti daukazu ikasteko, baina orain Bergarako musika eskolan irakasle bezala nago, eta hor sortzen dian kurso guztitan apuntatzen naiz, eta hola. Eta Zumarragatik Bergara, ondoan daude, bale, baina nolatan egialdak eta hori. Bergaran dantza taldea desagertu gintzen, eta orduan udaletxeak eta musika eskolak hitz egin zuten, dantza pixkat berreskuratzeko edo indartzeko edo musika eskolan dantza sartzea. Eta han zegoen Zumarragako txistulari bat txistua eta flauta erakusten, eta berak proposatu zien ere izena edo, deitu ziaten, eta hola. Zer eman dizu dantza? Dantzak zer eman diten? Gauza asko, leku pila bat ezagutzea, bai, jende pila bat ezagutzea, oso jatorrak, eta gustokoa egitea edo, ez? Gainera, eman aldi bolo hauek asko aberazten du. Bai, hori da, bai. Gaina hori, oain dela urte bete edo sortu genuen Kimua dantza kolektiboa, eta generoa izeneko emanaldi bat sortu genuen, eta horrekin ibiligea oain iraila urria azaroa, horrekin ibiligea tope eta pozpozik. Publikoa integratu da. Bai, nik uste baiet. Bai, oain dikan egia zabaltzea falta zaigula pixka bat, Euskal Herri guztira edo, Gipuzkoa mailan dantzatu dugu gehiena, baina, momentuz poliki. Dantza egiterako orduan zetan kokatzea, Eneko galdoz, non zaude momentu horretan. Dantzaitako momentu nun nagoen? Zazakit, aldan neurrin, aldan txukunen dantza egiten saiatzen, eta eraberen disfrutatzen, Zegia dantza egiten asko disfrutatzen dugula, bai. Dantzak zer izaka berezia agete munduan, igual beste aloro batzuk jogatzen ez dituena. Dantzak daukana gorputzarekiko lotura handia, gorputza eta burua, ez? Azkenen buruak agintzen duena gorputza ekin behar du, eta batzutan alderantziz. Gorputzak eskatzen dizuna, buruai pentsatzeko utzi esan. Ez pentsatu eta gorputzak eskatzen dizuna egin edo. Pixka gorputzaren horreka, Horreka, hori da, bai. Hori da polita dantzak duena, nire tokatu izan zaizalako koreografia ekikiak
egiten nola mugimenduak ez ditutena kontrolatzen daukaten agatik esan zereko politetia zuen mugimendu koreografiatuko zeniguke alako dantza performance bateako eta polita dago. Claro, bai, oso polita, bai. Gainera, ez dakizuli pasatuko zaizu, baina koreografiatzeko, eta izango koreografiatu, zagutzeko garaian, musikan ari egon behazea instrumentu bakoitzeko, eta hori jendeak edo balogatzen, baina segun ze instrumento ezen dituzu egin edozein mugimendu konpas berdinak behar dute, ez? Hori da, bai, hori da, guztuz ados. Bai, baina koreografia batzutan izan daitezke instrumentu ezberdinekin, edo musikari gabe ere dantzatu daiteke. Hori galdetu musikari gabe nola egin daiteke? Ba, asko landuta, baina egin daiteke. Bai, azkenen barne erritmo bat markatu, eta dantzatzen duzu zauden lekutik edo ez. Zuko adibide, zagutzeko garaiak pausoak edo koreografiak sortzeko garaiak ze oinarri erabiltzen duzu guztiak egia berdinak izango. Nik normalen oinarri bezala euskal dantzatako pauso azkan, ni euskal dantzatatik natorrelako, eta egia askotan hasten naizela, claro, eski ez ezkizu, batzutan etortza ezkizu pausok, eta batzutan doaz kotxen, bidatzen lasai, eta errepente etortza izu, en plan, pauso hau honekin hasten bani zer gertatuko. Igual ez daukazu inungo erritmoik, eta inungo musikaik, baina zuk pausoa burun daukazu, orduan hartzen duzu, burun daukazuna gorputzea eramaten duzu, ze batzutan ez da posible, eta gero ja erabakitzen duzu, ze erritmotan sartu nahi duzu. Eta emanaldi batek, zergatik emanaldi musikal batek historio badakago, horrek ere eragina eukiko Hori da, mugimendutan, momentu bakoitzen adieraztuneazunan arabera ere, dauka hori, eragina. Batzutan igual lasaiagoa da, zapalkuntza bat iragarren ez orduan igual lurretik inbar duzu, edo errepente ganiten duzula adierazua orduan aireko gauza gehiago inbar dituzu, edo... Eta gainera, ez zaudezu bakarrik taldekideak daude, taldekideekin ere bat egin behar duzu. Hori zaila izaten da obra batez. Bai, hala ere taldekidekin norberak ensaiatzen duen taldekidekin gauzak sortzea errezagoa da, zuk dantzatu behar dezazun leku baten erakustea baino, ez? Zu burun daukazuna, ume taldetxo bati erakustea eta adieraztea, hori batzutan zailagoa. Zuk sentitzen duzun hori beraiek sentiaraztea, baina, alda nahiten dugu eta... Zer kontxejo emango zenuke dantzari moduan? Zer konsegu? Mundu guztia probatu beharko luken gauza gala. Ez dia emaitzak ez dia azkarrak, lana egin behar da, eta emaitza etortzea lan baten ondoren, ze gaur egun pixkatu dituta gaude ikasi eta ja emaitza bat eukitzen, eta ez, dantzak eskatzen duena da, estiramendutat ikasi bartzea, horrek ez du emaitza zuzen bat ematen, baina poliki luzera ematen duen gauza da, eta gorputza oso ondo ezagutzen duzu. Gero mina balimoko zenun baiten, ekizu gutxi gora bera nun daukazun, eta gorputzeko ze ataletatik etorri daiteken, eta proba hori marko lukela mundu guztik. Eta enekok ze musika entzuteu?
Ba, egia esan ez de musika asko entzuten. Ai, Normalen kotxen asko ibiltzen ez eta irratia jarri dauketzuten normalen euskal irratien eta notizik entzuteko aprobetxatzen ez, etxen ez dut hola telebista asko ikusten eta ez duket denbora gehiagi. Baina entzuten detena gehien lasaitzen dagoena euskal musika pixkat. Egun ganatu behar nazu, egingo dugu gauza experimental bat, hau zelasa, ez dizut eskaluko, nantzatzea ez ezak, hau gagaituko dezu kanta bat, Bai, nahi dezuna, eta hauekin esango diazu ze montatako dantza zautuko zenuken zuk. vale. Ui, bai, Joko bat bezala da, bai. Bai, nintzen pentsatzen, ez dakit, Benito Lertxundi ez asko gustatzen zait. Gehiago, Bai, asko gustatzen Benito Lertxundi, eta bere edozein kanta ingo nuke, pues, adibidez, zelak, primaria-gako liliak. Bai, hori da. Bai, eta ez da, ontxe bertan, oantxe etortzen zaitenakin ingo nuke lasai hasitako zerbaitetik, pixka antzerki moduko zerbaitetik edo, hasita, gero ja pixkati gotzen jun, eta ja mugimendu azkar xegok edo sartuko nituen. Zer hori, umeekin egon zera kontatu dezu begagako musika eskola. Umeek nola jaizortzen dute dantza. Denetik dago, ez? Batzu daude behartuta etortzen dianak, beste batzuk gustora etortzen dianak. Momentu honetan uste momentu zelba pasatzen nahi gala ze askek izan nahi dute eta jolastu nahi dute. Osea, denan gainetik nahi dute jolastu. Eta iruditzen zaie, jolasa bakarri dela korrika egitea eta guzti hori dantza jolas bezala ere ez dute hartzen momentu baten, eta hortan saiatzen nahi ez, ez dantzakin ere jolastu nahi gauza disiplinatxo bat eskatzen dula, ze momentu baten emanaldi bati nahi balin badeu, ikasi behar dela, baina. Eta hortan saiatzen naiz, ez, batzutan igual izaten da klasea teknikoa, ikasteko, beraiek ere, baina beste batzutan igual dantza librea jartzen die, musika bat, aurretu, taldetxo bat sortu, eta beraiek abertzein duten. Eta, beraiek iten duten hori pixka bideratu, ez, esatei eta ez saiatu kopiatzen, gaur egun TikTok eta guzti hau oso modan dago. Ginerakate, nik ez dut gabiltzen ez ikusten baino. Ez duk ere ez, baina ikusten dut beraiek ikusten dutela. Eta askotan esaten die zerbait librea egiteko, eta TikToka kopiatzen dute. Eta ez dia librek, eta ez. Eta dena bultzatzen dute ez dute mugimendu bat bukatzen, dute dena postureoa bezala, horren. Pixka nire partetik lanketa hori ere ez, puskatu hori. Zertez zaizu, pino bat itertez zaizu, pino bat, ez? Edo, ez dakit, edo txilipurdi bat, edo lurrea bota eta etzan eta horri biltzea irtetzaitu, hori ez? Saiatu kopiatzen ikusten duzun guztia, hori jain dago, hori ja berakin duzu kopiatzen bakarrik aitza, sortu zuk zurea ez? Eta pixka tortikan ere. Horregatik, eta kita esan duten gehiago tameno, gau egungo teknologiak ondo daude pitutzen patara, baina sormenarekiko mugatzen nahi beha. Eta horien gauza hau eskultua izan daiteke. Bai, hori da, bai. Bai, teknologiak ondo daude ondo erabiltzen balin badia, baina egia sormenantzako daukala, sormenantzako eukiezake zabaltzeko modu bat ere, azkenen jendeak iteitun gauzak ikuste dituzu, horrek zuri ideia bat eman diezazuke, eta ideia hortatik garatu, baina garatze hortan lagundu behartzaio, jende guri lagundu behartzaio, bezala gu ere hor sartzen dira, Nolako azak eneko galoz txikitan? Txikita nolako nintzen? Pixkat
hauntza, ez? Mendin asko ibili naiz. Mugitua. Bai, mugituta. Gero, eskolan eta lasaian nintzen, ez no molestatzen, irakaslei begira hola duten nintzen, ez no molestatzen, baina bai, asteburua asko denak, ez esateatik, kesi baserrin eta mendin eta hola pasatzen ditun, eta bai, bazuaitz eta igo, hauntzan bila, behorran bila, ardin bila, eta hola. Zeponeta, badakazu hola, hemen aldirik kuntxonen bat edo astezen bat edo. Ba, pasadan asteburu honetan eukideu adunan, eta hurrengo iganden daukau amezketan. Bai. Amezketan, eguardin. Zer eman dizu emanaldi honek? Ba, emanaldi honek asko eman dit, ze geuk sortutako kolektibo batetik, geuk sortutako pieza bat sortzea indeu, eta aldan txukunen iten saiatu geha, ba, geneuzkan baliabidetatik abiatuta, ez? Eta, ba, asko, esan geure gauza bat, ez dela, ez? Geu kudeatu deudena, erropak ez egizte, oain arte pixkatu dituta genden, ba, dantzak sortu eta hoiekin eta iazta, baina oain dena geukite horrek ere, gureago ez dela izango, ez? Eta dantzari hau igual nire paranoia da, baina honek asko bezudet mundua gustatzen zaidalako. Dantzari zean, igual kontzertu batea zoaz, eta musika etortzen zaizu, eta zagutzen duzu alako nahi gabean koreografia gana zogatu nire gitatu izan zen kontzertu batea jom, eta kontu gaitu gabe hasi dantza bat egiten nik sortutako eta horrekin gelditu ez. Bai, guri gertatzen eguna askotan, olako gauzak gertatzen dira, da momentu politak dira, gaina hori pixka garatuta koreografia polit bat ere sortu haike. Gauza askotan iten dezula hor gelditzen da, eta jazta ez egula barrun gelditzen. Bai, gelditzen zen. Haize ondo. Eta ez dut egiten nahi eta asmatzen dut nahi gabeak, eta gainera gelditzen zai. Jo, ze ondo, ze suertea. Aizuko zan kontzertu baten ez, baina magaztu ere gustatzen zen magaztea. Eta musika jartzen magazteko. Eta horre etuzte zakit pauso batzuk gugura. Hombre, eta pauso marrazte dituzu. Bai. Ze ondo. Gero nuke jarriko egitek zenbakiena, hau da, bat bi iura boize, nuke jakingo egiten baino, dantza asmatu, bai. Haize ondo. Jo, ba hori suertea, Hori, ez dut eukitzen. Gaina bai oten dia momentu batzuk esatezula, ez daukat inspirazio, eta oaintxe bertan, ez dauka blokeo momentu baten edo, eta onartu inbar da blokeatuta zaudela. Zuru betatu zain. Bai. Eta esan en plan, baina eskezinde blokeatuta dago, porque horretea beste eta presio horrek gehiago blokeatzen zaitu gaina. Baina onartu inbarra esatu, bai jazta blokeatuta, orduan daukatenak iningoet, eta jazta. Etzegin dugu pixka zue errepideaz, emanaldeaz, eskolaz, dantza, baina nire jakin nahiko nuke zuk izan ditezken zue kezkak, zek kentzen dizu loa. Zerk kentzeiten loa? Ba, fisikoak igual gehiena. Bai? Bai, mina hartzek eta ezin dantzain alizatek,
oain nago momentu, ze gero beti esatizu jendeak, bueno, baina asmatu beharko zenuke, zauden momentutik ez dantzatzek. Eta hori ez dakit guztiz onartuko nuken, momentu hontan ez, eta minez bizitzek ere ez litzake gustatu. Mugatuago sentituko zen. Mugatu eta hola, sufritzeko gogo nirik ez daukatula, minakin eta goizen jaiki, hola egin ez dakiz eta esan, mina haukat, gero emanaldia haukat. Horrek asko kezkatzen hau ez, emanaldia, karo, gauza sortzea minetik eta min horreta egokitutako emanaldi bat itea. Baina talde batekin emanaldi bat aukazunen, eta fisikoki guztiz ondo ez zaudenen, dena emateko kapaz izango naiz, kezka horiek asko dira eta horrek loa kentzeit. Bueno, espero dezago orain aitu bezala jarrai. Bai, hori da, espero. Eta eneko mila esker etortzea gati benetan. Eskerrik asko zuri, gonbidatzagatik. Bidetzeko diego musoa guga ikusle. Noski, bialduko diola. Agur! Agur!